Bai, bide berri baten hasiera da, ba, apustu bat egin dugulako Goi Ikastegiaren eskaintza akademikoa zabaltzeko, eta datorren ikasturtean bi graduetako berri aterako ditugulako, bat da gurea, Euskara eta Digitalitatea, eta bestea Hezkidetzan inguruko. Orduan, ba, bai, bide berri baten hasiera eta espero dugu bide luze eta interesgarria izango dela, eta gogotsu gaude, ba, zer nora eramako gaitu. Bai, ezoiko kasua dela diogu, ba, euskara hizkuntza gutxitua delako, milioi bat hizkun hortxe dauzkalako, eta ezaugarri horiek dauzkaten beste hizkuntzekin alderatuta, ba, gure presentzia teknologia digitalen alorrean nahiko handia delako, komatxo tartean. Horrek ez du esan nahi, dena hona denik eta ez dugunik lanik ez aurretik. Gauza asko dauzkago egiteko, jakina da. Esate baterako, ba, ikusi besterik ez dago, ikusentzunezkoen alorrean eta ba, eskaintza aldetik utxune desentea dugula, baina esate baterako hizkuntza teknologietan ba, asko zer hizkuntza diagoen pareko tresna dauzkagu ez. Orduan, hasi simpleenetatik, hasi zuzentzaile ortografiko batetik edo hiztegi elektroniko batetik, eta ikaragarri konplexuak diren adimen artifizialeko sistemetara. Ez. Orduan, bueno, lana badugu, baina asko eginda dagoeneko eta hori ere kontuan hartu behar da. Horregatik dugu ezohikoa garela. Bai, bueno, definizioz ere Goi Institutuaren lan egiteko modua hori da, bulegoan lankide gutxi batzuk gaude eta gero gure eskaintza akademikoa osatzeko beti lankideen bitartez eta kolaboratzaileen bitartez funtzionatzen dugu. Orduan, guretzat lankidetza ezinbestekoa da, beti. Baina, kasu honetan gainera, ba, gaia ikusita, interesgarria iruditu zitzaigun, alor honetan ekarpen egin duten eragileekin eta lankidetzan aritzea, eta jende hori graduondokora ekartzea. Eta horren erakusgarri da, ba, irakasle taldean, badauzkagola, jende daukagu, EHUko ikerketa talde bat baino gehiagotakoak, Deustuko Unibertsitateko kide bat ere bai, Badalabekoak, Euskal Wikilarien Kulturrekartekoak, Eluiar Fundaziokoak, orduan, bueno, askotariko jendea dago eta uste dugu hori interesgarria dela, ba, hori, denon artean seguru gauza desberdinak eta kontatuko ditugula eta gauza interesgarriak aterako direla. Hori nahi. Ba, esango nuke bi helburu nagusi dauzkagula. Lehenengoa da, orain arte Euskarak teknologia digitalen alorrean ze bide egin duen bat aztertzea, ze puntutan dauden aztertzea, eta horrekin jakina ba, ze tresna, ze baliabide, ze eduki digital dauzkagun ezagutzera ematea, ze askotan, bueno, zer sortua badago, baina sortuta daukaguna ezagutaraztea eta gizarteratzea ere garrantzitsua da, ze askotan ez da iristen iritsi behar duen lekura, ez? Orduan, hori da gure helburuetako bat, eta bigarren helburua esango nuke dela, ba, justu gaur egun gauden leku horretatik, hemendik aurrera, arreta zertan jarri behar dugun, indarra zertan jarri behar dugun, pixkat horren inguruan ez dabaidatzea eta horren inguruko gogoetan biztea. Ba, egia esan, gaian interesa duen edonok, parte harri dezake hemen, ez dugu eskatzen aurretik ez dakit nolako jakintza espezifikorik, orduan, ba, interesa duen edonor, ongi etorri ezan.